Talde batzuek Gabonekin batera hasi zuten entxegua, baina beste batzuek urte berria aukeratu dute lanean hasteko, eta kasu hori da San Bernardo taldearena. Bai. Kaixo Julen, irazusta dugu hemen gurekin. Kaixo, arratsaldean bai. Bueno, oraintxe hasi berri dituzu entxegua, kilarak osatzen ari zarete, zenbat entxegutako lana izango da prestatzea? Bueno, oraingo ikusiko da ber denboraz ondo goazen, baina bost baten saio dio iteko intentzioa da. Ikusita ia gabona pasadiala kaina sartu behar da, baina bueno, uste denboraz ondo goazen. Eta urten gorako zen mozorra aukeratu du San Bernardok? Bueno, ba, burui buelta dezente eman da gero azkenen irlandesez edo lepre txaun esaten dana zaterako ga, lau kolorez berdinetan eta bueno, nahiko mozorro simplea da. Azkeneko urtetako eguraldi kaskarra ikusita nahi eta aukeratu duzu mozorro egoki bat edo horrek ez du garrantziarik izan? Egia esan, ikusita atrosako inauteri nola funtzionatzeuten egualderekiko, pentsatu beharreko zerbait izan baino ez. Egia esan, pentsatu genuen umei zer gustatuko zitzaien, guri zer irutuko zitzaegun, merkea tatzezan, komoda izatea, eta eguraldian ez genuen asko pentsatu. Arropa azpitik urtero bezala eta aurrea. Eta bueno, zenbat gazte, zenbat neska mutil elkartuko dira urten zuen taldean? Ba, urten 50 pertsonen guru edo apuntatu zaizkigu, ateratzeko. Bai. Guztiek batera egiten dute dantza edo bereizketarik izaten da adinaren arabera? Ez, ikusita, ba, bueno, beste talde batzuk, handigok izan da, ba, bereizketa hori inbeharra daukate. Gu, ba, azkeneko talde txikia geha, 50 pertsona, orduan ez denak nasketarik ingabe, azkenan dantza iguala, denok dantza iguala. Eta entxeguak aste burutan bitan edo nola izaten dira ordutegiak eta? Ba, intentzioa da azkenako, larumatetan, lauetan, betik ordua, ensaiatzea. Gero ikustelein badau denboraz, ba, gaizki goazela eta gehiago ensaiatu behar dela, ba, ikusi beharko da eta erabaki bat hartu beharko da. Bueno, San Bernardo izeletarlea gaur hasi da ensaiatzen, lehenengo entxeguak, zer moz dihoa? Ondo, guen ikan ez gasi, baina espero dugu ondo jutea. Ilarak eta jarta izaten da aurroneko lana ez da? Bai, bai, bai. Eta zuen kasuan aurreneko aldea atatzen zaitela inoteritan edo urteroko ohitura daia? Gu behintzat gure dadeko, pues, iru, ez, lau urte bagoaz, baina jende berria bat dago, oza, diferent. Eta urtengo mozorroa gustokoa duzu, Bai. Zein da? Irlandes ez. Eta zuen jantzia zehazkin nolako izango da, asistatzea jostulona juntzaten, eurri bikartzea edo? Baina kartzen bakarrik. Eta astelen eta egunen zetik atatzeatu aixel talde batekin eta ez ba, beste moduren batera. Ondo pasatzen zuelako edo ja ohitura bilakatu da zuen inauterietan? Bi gauzak, ohitura eta asko gustatzen zaigulako lagunekin eta dantzan ateratzea. Ondo pasatzeko. Atzko